Kaixo lagunok eta ongi etorri beste astebetez txorienera. Astelena dugu eta, aperitoi txiki batekin hasiko gara, postre izango dugu gero, ondo hasiko gara. Dana, esaten dozu. Dana. Hoi, sorpresa da. Baina aurretu, amua gota berzai, amua, txak. Bueno, postre bat bai. Vale. Eta oingoz, Errusia aldera jungo gara. Bai? Kanape txiki bat ingo. Errusiarra. Ondo. Bliniak. Esagutze dituzu bliniak? Bliniak ezagutze dituz ezagunak itxen jat, baina ez ditut inoiz jan. Beti ikusi izan dituz gabonetan ointxe ez dakit oso ohikoa da tipikoa da, ez? Lan sarreratan eta jartzeko, baina... Bai, bueno, hemen agian ez, oso gure etxian ez da iten, egia da, hori, horre iparraldeko herrietan eta Errusiar, oso ohikoa da, gabonetan iten den zerbait da, eta azkenean dira olako krep txiki antzeko batzuk sarrera moduan iten dienak, eta guk hori ingo duguna. Bliniak, gero ingo itula isokin ketu eta gazta krema batekin, eta guakamolearekin. Hau, ez da, guakamolea ez dut ustean goraldean iten duteni, baina zerbait sartu nahi nuen da. Errusia mexikano arteko kombinazio, fusioat. Bueno, nola egingo du nau? Irinarekin, legami freskoarekin, esnearekin, jogurrarekin da arrautzarekin orea egiten hasiko gara. Gero arrautza zuringo arrotuta botako diogu eta hori pausatzen utziko du. Betegarria egiteko gazta krematxua intxaurrekin, albaka ostuekin nahasi eta guakamole egiteko jalapeño piperrak motraioan birrindu, gero aguakateak bota eta lima sukoarekin bukatuko du. Eta gero izango da, bliniak sartai batean egin eta betegarri honekin aurkeztea. Oie, perfecto. Orduan esan dago da, krepan antzeko ore bat, baina hori, bersioa pila ikusi ditut, Guk legami freskoa erabiliko du. Ikusi izan ditut, legami freskoa beharrean, legami hautza hau gozo bentzalako eta erabiltzen dana. Ikusi ditut, patata pure batekin hasita iten dutenak. Bai? Ikusi ditut, dana daukatena da, esnea, gero gurinarekin bebai batzu, gero olio pixkatekin. Esnea eta irina eta hori bai, arrautzak eta gero arrautza zuringo arrotuta sartzeana bai, hartzidura egin da gero, baina gero hortik aurrera... Ja, bakoitzak bere bertsioa. Holan, desberdintasuna itxeko tortitekin eta krepekin, ez? Frantziako krepekin, nik uste desberdintasun nagusisa, izaten dela honek diera, daukela legamisa, eta izaten dira apurtxo bat lodixabak. Bestia baino, ez? Krepak izaten dira fina, txikitsuak, bai. Bai, horregatik hori izango zen lehenak. Eta nik gabonetan ikusi ditut, eta hemen bai Euskal Herrixan, ze ointxe bakitzu, gabonetarako jendiak eroste ditu igual tostada txikitsuak. Eta beste batzuk erosten da honek bolobanak bai. Eta geroz eta gehiago, supermerkatu batzutan egoten dira olako poltza batzuk bliniekin. Saltzen dute, prestatutako blinek ja egin da. Orduan etortzen dira, 30 holan krep txikitxo borobiltxo, da hori jendiak erabiltzen dau, hori, isokinketuak indik ikusi dut asko, hori, gazta krematxoa da isokineketua. Da hori jateko, lan zerbitzatzeko. Bueno, guk erakutziko dizuen nola, saltzea ituztein da, baina beti esaten duena. Etxean egiten baituzue, hobeto. Hemen esnea pixkate pela daukat, bero ez jarri inoiz, eta legamia birrindut, eta hemen utziko du pixkat, aktibatzen esan dezagun. Esne edo ure pelakin legamia aktibatu itxen da, baina oso bero jartzen badau, legamia hil itxen da. Orduan, interesatzen jaku, hori, nire amak beti izaten dago, ez da gauza bat apur bat lizuna, baina izaten dago, txuan temperaturan egun dirala. Zure txuan temperaturan, atzamarra sartu da hori, espotzu erretzen, hori da puntua. Bueno, ez taldetik hor, irinean zulotxo batein, zuringoa banatuko du, gero zuringoa arrotu ingo dula, sartuko du hemen gorringoa, gatz pixka bat. Oso ondo da, normalien, esan dutzut gabonetan eta hemen nik asko ikuste ditzu dela, eta tradizionalki egisa esan, negua bukatzen danean jan itxen dira. Oso tipikoa da... Osa, ja negua jundala esateko, ero... Hori da. Karo, horrati, borobilak eguzkiaren forma. Karo, da, eguzkixan jaiotza ospatzeko, horregatxik badaukie. Eguzkitxo forma edo. Eta orduan, garizmun garaian bebai kontsumitzen die, eta gero betegarri desberdinak aukitze dituzte. Egisa da, klasikoena eta ospetsuena izaten dela isokinketua, baina gero bebai aukitzen dituzte holan kabiarrakin da dotoria da... Bai, kabiarrek arri behar nuen, baina, kilo bat erosi behar zen da, kilo batek esaten, gero erabiliko Zenbat erazauen?
Kiloa, zematen da, kilo bat kabiarra baliziko ditu, 2.000 euro, ez da gizetan da. Bai, gero supermerkatutan eta, arrainegisetan eta ikuste dituzue olako kristalesko poto honek txikixak, izate dituzten, horrek izaten direna, bai beltzak, da puntutxo beltzak, da hori kabiarra ez da. Da olako, deribatu bat, asko bai izaten dira arrautzatxuak horrek webak. Kabiarra benetakoa da, jakiteko prezioan. Horre, 40 gramo, 80 euro balio badute, kabiarra gona izango. Nik ez du sekula proba huitu. Ekarri zeiken hemen probatzako? Ez du sekula proba. Hor dauz gero dau, beluga, esbruga, zebruga. 2.000 eurotan zelan proba huitu, nik zuz uste duzu nina zela, ba? Ja, baina, Patri, da, kapritxo bat emateko ematen kabiarra, ez? Ez tozu behar kilo bat jatea, bez? Ez da jaten inoiz. Olako katilluka, olako txikitxo batek, izaten di, 40-50 gramo. Eta, 80-100 euro hor kalidadia daude. Eta azkenean da, pixkan jatea sentsazio hori, koiaraka bat, eta azkenean da itxasoko gura. Aguan sartu eta da, angula bezala koskaitan, arrautza guztiak agoan apurtzen dira, eta hor da holan, itxasoa bapatean sartzen zaizu holan, bapatian gorputzian, eta ikusgarria da. Olako gauzekin eta ez jatzu pentsetan, ez dakitzuek etxetik bebaize pentsatzen dozuen, baina presixua, larreiko handixa danian, nik pentsatot, merezi dao azkenean. Ez hori bakoitzan menpedau, baina askotan izaten da, dakizunez oso garestixa dela proba huitzen dozu, eta, karo, ematotzazu berezi puntu hori. Da orduan pentsatuzu, honek merezi da, ozak zer, baina... Erri probatut, eta azkenean bai bada hori itxasoaren zaporia da, ez? Baina sentsazio hori, eta, nik ez dut esango gure etxean urtero jaten danik, ero ez, azkenengoz jango nuen, ez da, itoin dela 10 urtero, ez da egin nun, eta bada gauzak, presioa oso relatiboa. Zu konpentsatu hori, konpainia honean. Zure lagun honen, familiakin, bikotearekin, momentu hori, ez? Afari hon bat, eta dirua alde batera gatzen bat. Eta, baina ez da la gauza bat, ez da gizem bat urtean behin, daztatzeko, nik uste dut merezi duela. Baina, angula bezala. Kabiarraz aparte betetzen die onjuekin, arrautzakin, eta hori baino merkiagoa, blinia, blinia, ikusten duzu eskenean dauka irina, esnia, legamixa, eta oso merkia da itxeko. Bielorrusian badaukie jaialdi berezi bat bliniak jate itxustela, eta hori, eskenean betegarri desberdina daukie, eta nik imaginatzen dut, naukiko dauela txosna desberdinak, eta han zerbitzatuko dituztela da izango dela, hori ez, udaberri xai, omena itxeko honek bliniak. Eta gero, existitzen da, beste, lehenguzu bat bliniana, dala blintza. Horre, honek ez, juduen adire, ez? Hori bai, judu eslabiarrak, ez azkenean herrialde eslabiarretan ez bakarrik Rusian baizik, eta herrialde eslabiar guztixetan jaten den gauza bada blinia, eta juduek badaukie hori blintza dala, blinia baino haundixaua, zabalaua, da borobil askoz haundixaua, eta itzen da betegarrixakin. Orduan, nik normalen ikusi hotenak behintzat, interneten eta ez sekula probau, izaten deko zuak. Igual, gazta krematxua gainean, bildu itxe itxuste, da olako kaneloiak izango bazien moruan, eta gero olako marmelada batekin, edo lan zerbitzatzen dienak. Egongo da igual gazixak bebai, hau bezala, normalen gazia izaten da, baina aukerako osoa ere badago egiteko. Nik atzpixka bat bota diot, ez da, orduan, ez duzetan izan behar gazia, nahi eta nahi ez. Hemen hasi ditugu, ikusi zuen, jogurra bota diot, ero bestela krema garratza esan dezagun, esne gaina gehi limoizuku pixka bat, gero esnea legamiarekin ondo nazi, eta honek egon behar du pare bat ordu ero olako toki epel batean pausatzen. Pausu hori aurreatu dugu, eta hemen, ikusten duzue, nola, hau da, normala izango zen, eta beste hau ja dagoeneko arrotuta. Orduan, zer behar dugu? Hau, alde bat erutziko dut, hau, hemen utziko dut, eta oin, hasiko naiz. Arrautza zuringoak arrotzen, hoiek, gero, honekin hasiko ditu, zuringo hoiek hasiko ditut, hemen daukadan krema honekin, aurrena, irabiatu ingo dudala, eta hone behar du pausatzen notea. Eta gero, hau, ez da kuke, betegarriak egiten tardatzen duen denboran, egongo da hor pausatzen, da bitartean jungo hori ba. Gazta krema eta prestatzen, guakamolea egiten. Orduan hon, Jontxo, prestatu belarriak ez, eta pixotatara behar dut eta. Zigorrek zarata itxen dauen bitartian, nik kontauko txuet honek bliniak eta blintzak, bebai juduek jate itxustela Januka garaian. Januka garaia izaten da, abenduko bigarren hastia edo, badakitzue, dala, oso jaialdi berezixa ez, juduentzat, 8 kandela piste itxustela ez,
gau batian bakoitza. Zakizu Hanukan, ez? Nik eske pelikula asko ikusi itxut, eta pelikulekin badakitzu asko ikasten dela, orduan, bueno, Ameriketako estatu batuetan, batzuk Gabona ospatzen dabe, eta beste batzuk Hanuka, eta Hanukanan, zitxuz ikusi honek kandelak. Holan, kandelak... Esku ezberdinak, holan, alarrak urtaten zeitzen. Hori da, hori Hanuka garaian esaten da. Bai, hori ikizu genuen, Portugalen egon ginen... Beraien horrelako sinagoga baten. Sinagoga, hori da. Eta ikusi genuen hori kandela berezi hori, eta kontatu zioten pixkat historia. Bai, interesgarri xa oso. Eta, bueno, Hanuka garaian jaten dien gauza batzu die. Zu holan, herrialde eslabiarren baten egonda zauz? Iparraldearen juna izena, Alemania iparralde. Nik ontxe badakit egon bizarela da, nik enak isen herrialde eslabiarra zala, ze uste dut Republika Txekara basoia zela. Bai. Baina, bueno, Alemania iparraldea gora hau dago, Alturan gora hau. Bai, baina, bueno, ez da herrialde eslabiarra. Polonia neon gara. Polonia herrialde eslabiarra. Eta azte buruan, kolorean ezain nabaritzen. Nun egon zara? Madeira neon gara. Oso eslabiarra, oso eslabiarra. Ez alda eslabiarra Madeira. Blineak ez genituen aurkitu. Ez dut pentsatzen. Vale. Bueno, eta... Bai, Txekiara jungo gara eta bai, Txekiara jungo eta Polonian egon da zauz. Ni bakarrik Polonian. Bai, ni Polonian. Hola, eslabiarretatik eta Polonian. Bai, eta hotza egiten zuen. Bai, hotza handia. Probatu zu inoiz ipurdia garritzea elurrekin? Ba, behitxu, hobi asko badauzkat, baina horien artean ipurdia garritzea... Euskal Herrian beti ina ostoekin. Claro, juten basada... Ez que nik komuneko papera daukat eta behitxu, mendian ez daukitet. Eta Euskalduno beti indugu ostoarekin, ez? Osto zabala badia, hobeto, rat. Eta junginen, negua, elurra, eta lasterketa egunean, ez dakizu, estualdia, elurrakin hobeto garbitzen da ostoekin baina. Bai, beneta, hotza da. Detalle, bueno, nik arrotzen jarraitzen du. Hemen gure elurra. Jarrai dezagun errezetarekin oso. Orduan, arrautzak arrotu, eta gero hori... Bai, eta gero nahaziko diot, eta ia izango zen, gero hemen daukagu, esan dagoa lehen altzatu zaigula, nahaziko dut oin, aize gehiago sartuko diot, eta utziko du pausatzen, eta betegarria gile joan. Eta gero izango da, sartaian hori, olioa ero gurin pixkat eman, krepateko eruke moduan. Baina kontutan izan da, Patrik esan duena, pixkat lodiagoa direla, hemen orea bekusten da pixkat krepana baino lodiagoa dala, eta txikitxoak, mukadukoak, izango zen gure pintxoak, ez? Blinia eskenean, pintxorako goinarri moduan balio dikut, Bai, baina horrek bero janbidie. Ez. Orduan pintxo moruan balixo dau. Bai, balixo dau. Osa, beroa bai, baina nik ustut, honen jartzen, bueno, nik irakurri izan duena eta hor beti jartzen du. Egin, pila bat, eta bero, hartu, eta betegarria prestatu, eta erabili. Oso ondo. Orduan, hemen, honi, ikustu ja izean, nola dukan, bitu sartu aita hor hemen, bitu. Nola egin duen oin, hartu, eta hau naziko dugu zuringoekin. Eta hau izango da, gero, biliniak egiteko hemen, orea, eta komplikazioen di. Hola, itxen bozu ore horrekin, bat, haundixa bilinia jarraituko zan deitzen? Blonoa, izan. Ez? Horako blinia hundi bat ez dakit, igual, nik normalen txikixak ikusi dutenez. Ingo dugolokoak. Bueno, gero sobratzen bada horia, rauko hau. Bitu, lehegunean egon ginen Leiren urte betetzea zan, Juanma alaba, eta... Zeina Juanma? Juanma, eskolakoa, kuadriakoa. Txorienetarrek ezagutzen dago, Juanma. Ez, Juanma ez. Eta karri zuen, gero, putzaiteko eta opil bezala, palmera barraziokoa. Bai. Horrelako palmera bat, erdia txokolate ez duena, beste erdia txokolate beltza, eta nire juritzen da, Juanma, palmera bakarra? Zer da, lehirentzako bakarri palmera? Ostra, egaino txokolatea zeukan gainean geruza eta olakoa, nik ez da izan, 2 kilo ero pisatuko zituen palmera. Bai, horrek itxe dituzte, bueno, leku askotan eta enkarguz, eta bai, kuriosue ikusteko. Ikusgarria, benetan. Bale, hau, listo, eta nik oin betegarria egite jungo naiz. Ez dauka misterioan dirik. Hemen konbeni da beti, holako zerbait, daukasunean, ore bat, ero,
Bai, zezkenean bestela geruza bat sortzen jako lan, apurtxo bat gogo ergeratzen dana, eta azkenean kendu inbida da orduan. Horrekin edo film paperakin be bai? Hori da. Gazta krematxua, intxaurrak, albaka, tipulina, holako belarren bat. Haue, txikitu, honekin hasi, eta listo. Gero izokina moztukot, izokina batzuk ere hemen botatzen dioten hastita, nik ingo duana blinean gainean geruzatxo bat gazta kremarena, eta gero izokina xerrata moztuta. Bueno, eta gero, zigorak lehen esan dauen bezala, inbidugu olako guakamole bat. Orduan, guakamolea niri asko galdetza duztia, ez? Esate dutzi denean, txorieneko programia daukogu, da hemen aurkeztu itxen dugu, da ez dakizer, da esate duztia, da ze motatako sukaldaritza itxen duzue? Sukaldaritza euskalduna? Egizatzat, eskenean, ni hemen iraietik noia, gaur, 168. programia, beraz, imagina hauseik zenbat errezeta, baina zigoro bai hemen egonda zenbat urtetan? 9. urtean. 9. urtea, imaginatzen duzue zenbat errezeta egunero desberdin bat, euskal sukaldaritza oso aberatsa da, baina hainbesteako lan errezeta liburu bilduma igual ez daukau. Orduan, itxen dugu sukaldaritza aldanetarik. Eta, internazionala be bai, ez? Azkenean, daukau. Eta nahi ez azkenean, bada, no, dauzkagu, ez? Gustu batzuk ero preferentzia batzuk, eta horiek igual be, nabarritzen die, ez? Baina, Patrik esan dauena. Eta gaur egun gainera, ez dala zertan liburuak izan behar, internetekin, ez? Azkenean sareak badauka hori, ez? Momentu batean sartzen zara, eta idazten duzu, Chihuahuako errezeta tradizionalak. Eta, zerrenda bat, bau, eta ikusten duzu bestakit, zen asketa. Sartzen du, nola egiten da hau? Eta beste 200 errezeta. Da segitxuan agertu gatzue. Orduan, gaurko errezetian, Errusiatik, Mexikora goiez, bendakolako guakamole bat inbidau zigorrek, eta jalapeñua bota behotza. Mentxe daukaue jalapeñua dau. Ez dut osorik aurkitu, konserban saltzen dute txikituta. Ospinetan? Ospinetan izaten da, ez? Eta normalien honek emangotza pikante puntua gure guakamoliai edo gure platerai. Orduan, hemen, kontadozti olako truko bat dauela, jalapeñuai pikantiak entzeko. Nik trukua enagoen ezagutzen zen, nik ez dut behar olakorik, zen nik pikantia asko gustatzen jat. Hori da, horregatik botatzen diogu jalapeñua. Pikantea nahi dugulako, ez? Azkenean... Baina igual jendia gure da bakarrik, saporia ukitzia, hori ospinetako saporia da eskako pikantia gustatzen. Guakamolea originala ez du jango. Hori da. Orduan, truko bat olan guakamole gustatzen bagatzue da jalapeñua nahi badotzazue bota, baina espozue nahi pikanterik izatea. Inbiosuena da, olako mosketa bat vertikalian alba da. Osua hartzen baduzu, pisa, bai. Eta asixak kendu, asixak emongotzie, pikante puntua undixena, nik pentsetan dut. Gero, inbiosuena da, lehenengo, ontzi baten sartu, ura eta ospinakin, zinbiozue, ura da biko jarakada ospin, eta hor sartu jalapeñuak ordu erdiz, holan bigundu arte, eta gero, beste ontzi baten ura eta biko jarakada azukre beste ordu erdiz, ez dakit gozo bihurtzeko, baina, esaten da horrekin da gero uretatik ondo garbitzen bozue, kenduko ziela pikante puntu hori daia egongo diela erabiltzeko prest. Nik ez dut probauko, beraz, zuek probatzen bozue, eta funtzionatzen badau, idatzi e-mail bat txorienabildua eitb.eusera, eta guk jakingo zuek probau duzuela da indozuela. Nik egin izan daukat euskal, esan dezagun, euskal guakamolea. Euskal guakamolea, badago olakorik hemen edo? Aguakateari, euskal aguakate batzuei, getarian hasitako aguakate batzuei, piperbina, ibarrako piparra bota, ibarrako piparrakin dirrindu. Guakamolea batzuk, egia da, errezeta ikusiko itxuzue pila, batzuk kipula botako diote, bestatzuk tomatea botatzen zaio. Aukera badaude. Oinarria Mexikon esate dute dela, pikantea behar du, lima zukua, nahi eta nahi ez, aguakateak nola ez, eta hortik hasita gero... Batzuk martorri xabe bai botatzen dutzie, beste batzuk, hori. Azkenian guro zuena. Gehigarria nahi dituzuena. Baina, nahi dituzuenak. Azkenian gero ez da berria. Txoixo pampluna bat ez. Hori da, ez. Baina, nik uste dut, pikantea ez duena nahi, jalapeñoa ez bota, beste piperren bat bota, ero ez bota piparrik. Piper berdia, italiarrak honek izaten dena luzengak eta hori bai nik ikusi dut jendiak botatzotzala. Lauki txikixetan, hori piper berdia gehitzeko, baina ez izeteko oso mina. Vale. Bueno,
piper kontuekin gabiltzala, nik dagoeneko hemen gure gaztakrema indut, hau mauka batean sartuko dut, eta gero, gainean erabiliko du, jartzeko, gure blini gainean, eta gero izokin ketua gainean jungo da. Hau oso goxua eratzen da baita, betegarri hau, inaldozu izokina olako xerra bat, gero bildu, eta gero xerratan moztu, eta olako kiribilki batzuk, oso goxua dago baita hau York urdaiazpikoarekin, urdaiazpiko goziarekin baita kombinazio oso goxua eratzen da. Orduan, Nikolan, pintxo batzuk ezagutze ditut, asko gustatzen gatena, albakakin eta isokinakin, Instagramen nauen justo gabonetarako, eta lehengo pesto batin nauen, pesto saltsa bat, gero pesto saltsa nahaztu nauen gazta krematxuakin, nauen olako pate berdeska bat, eta hori jarri nauen oinarrixan ogitxi gortu batzukin, eta gero isokina gainetik, eta hori geratu zen. Honena. Kombinazio bat, holan, igual etzinula ingo, albaka eta isokina, baina oso ondo funtzen da. Isokina beti dago itxuria zerbitzatzeko anetakin. Anetakin, bai. Baina, beste belar freskuekin da, ondo geratzen da. Egin esperimentuak, hortako dieta. Orduan, motrailu bat, gure jalapinoak denak. Gure jalapeñoak pikantiak, ez tozu lengo trukorik, asixak daukie, ez tozu uretatik pasa. Ez. Eta oin hemen ingo duna da, olako ore fin bat lortu behar dugu. Eta gero, gehituko diozkio aguakateak, eta lima zukua, eta ez baldin badukazue lima zukua, limoi zukuarekin dezakezu, zaitez erotzen ibili. Eta gero, beste truko bat olan pikantiak entzeko platerei, asko funtzionatzen dauena, nik batez proba izan dut, errezeta indiarretan eta izeten da, esnekiak gehitzia. Orduan, saltsa bat oso pikante geratu bada, botatzen botzazu esne gaina, jogurta, esne apurtxo bat, horrekin gotzana da, jeitsi. Eta murriztu pikantian, sensazioa. Orduan, hor daukotzu beste trukotxo bat. Baina, guakamolea igual esniakin ez da dakit. Igual, gazta krematxuakin, honekin. Patri, inaldutena da, esnia bada normalean, zerbait pikantea pixkal lehuntzeko, edo jan baduzu, esne sorrota bat hartu, eta esniak laguntzen du, fintzen du pixkat. Ura baino gehiago. Ez dizu ekenduko, ura baino beha esnea. Eta hori, nik ikusi izan dut, holako, Durango taberna batean, esnea preseukaten, batzutan zeukaten pintxo bat oso pikantea zala, eta betian, ikusten mazuten jentia pintxo horretara juten zala, espada esnea onduan eukiten zuten, abisatzen zuten, kontuz pintxo honekin, oso pikantea dala. Lehen basauen, ez dakit existitzen jarraituko dan, baina lehen basauen jatetxe bat Gasteizen, eta zaukan olako erronka bat, eta orduan erronka horretan zu ausartu bizinen probatzeko olako saltsa bat zaukiena oso pikantia. Eta orduan, probatzen bazinun da, gero, etzinun urik edaten, jartzen zaben zure argazkixa olako pareta baten. Eta igual, 2 edo 3 argazki zauzen bakarrik. Ez egoen estatu baten den programa bat, tipo batena juten zala olako jatetxe eta zien erronkak, ez da hit. Baina horrek izaten zien erronkak asko jatianak. Ez, baina bazeuen bat oso pikantia jatianak. Bai. Erre, tipoa ikusten zian muturrak gorri, izerdi patzetan, eta ez da izan da, gero, espektakulo pixkat egiten zuen, berak. Hau da, zua, ez da izan. Eta egia da, batzutan ikusten, zuk esan dezako, holan, igual izena ero jarrita eta erronka lortu zutenak oso gutxi, oso gutxi. Hemen, sartu hemen aitor pixkat, ikusten zuen, ore bat indugu, eta bain jungo gara hemen, gure aguakatiak sartuko ditugu, eta, motraio ez badukazue, zatitxigitan moztuta, sardeska batekin, bestela batzuk birrinduta egiten alako pure antzeko bat, pure pixkat... Ez, ni guakamoliana gustatzen testuria eukitzea. Zerbait eukun behar du, gorputza eukin behar du. Orduan, aguakatia barrura, 2 aguakate der. Aguakate gaia, B puntuan egotia hori... Bai, hori nahi eskoa da, Eta hauek egia da, daudela, oine bertan, gatz pixkat bota barruan, lehen antzinan jaten ziren moduan, erokuko horrela erakutsi ziguten, ez? Lehenengo aguakateak ezagutu benituenean, esaten ziguten, hemen gatza, oliba olioa, eta koiara batekin. Bai, betxo, Nikolan sekola ez da. Bai, hori, eta gaina zan derrigorrezko, horrela egin behar zan. Eta nio batzen ez, nun, ekusi nuela bati zuritzen da.
zer ari zarekin, hori ez da eiken ez da izer, ba. Bueno, ba... Ontsa, aipatu dugula estatu batuak eta bakitzuan, jatetxeak dauzela oso originalak eta danetik asmatzen da bela. Eta badorako jatetxe bat, nik beti ikuste ditutenean plater horrek esango, zelan jaten dien. Eta daukie hamburguesa bat, baina ogisa biharrian, izan dira, holan, bi aguakate. Holan, aguakate bat, erdixa da beste erdixa. Baina hori, holan, eskuakin hartzerakoan, zakit, nik uste dut jateko oso deserosua izango dela, baina... Itali, estatu batuak ez dira oso referentzi ona gastronomia aldean, behintzat igual ez dira onena. Gastronomian gauza askotan, orduan, bai, eta... Bueno, lima baten zukua, pixka gehiago daukat, eta oin, birrinduko dugu eta hemen jasi da, guakamolea, guarea aguakatea, piperminarekin nazten. Eta nik badakit, aguakateak badaukala koipia, koipe ona, baina nik botatzotzat oliba olio extra virgin apurtxo bat bai, beti, guakamoliai, bai? Hori, bai, guztetan jatolan emate dutzen gorputza da saporia holan, koiarakada bat, baina bai, beti botatzotzat. Oson. Entxalada bat izango besan moru. Bale, botako dio. Gure gozu, Zukera baki. Beteli. Hau ez zan olako iruzkin bat zukeiteko, Ez. Bueno, mesedez. Botata. Zerbait gehiago? Ez, daukotela gogua juteko oporretan. Hainbeste herrialde gabitz esaten, estatu batuak, herrialde eslaviarrak, Rusia, Mexiko, azkenean, nik uda, hor da, ate joka, da... Baina, bueno... Eta hori, oporretan guro joatia. Eta, bai, kontsumo bidekuek, bidali euskue olako gomendio batzuk, nola aurrestu hoteletan. Habitu. Bai, azkenean, udan joengo gara oporretan batzuk, beste batzuk, igual joengo die... Ez dakit, lehen guzuan, etxera, hemen dauko etxe bat, alikanteen, besti ezagik, ero kanpin dendakin, ero mendira, ero... Hori da, baina, askok eta hartuko daude hotelera. Bai. Zuk badukotzu ja prestatuta udako porrak? Bai, plana kanpina gertu. Bai, gu otokaran aki guteka. Aurten Pirinota jungo ba, ze beroa behar du, eta Pirinota mendian ondo goten da. Orduan, basurdea mendira jungo. Nik uste dut, eman bihotzuten gomendixuak, kanpinetarako eta balixo da bela. Kanpinak azkenien bebai, turismo arluan dausenez, hotelan... Eskerrik asko. Bai? Hotelan berdina die, zerbitzuak eta... Gomendio daude, berdina, balio digute? Lelena, oso garrantzitsua da, denborakin antolatu. Geroz eta lehen hau hartu gauzak, askoz be merkiagoa atarako jatzu. Ero tokia izango duzu, ia Suitzara joan ginen, eta galdetu gendun, asmo bagenukan Suitzati pasatzeko, baina galdetu gendun, uste dut, 11 kanpinetan, eta batean ere ez zegoen tokirik. Baina zenbateko aurre, oza... Ez, agertu, kaixo, tokiri badukazue? Mutil. Ez. Baina 11 kanpinetan galdetu, eta kanpinetan normalean, autokarabanan sartzeko tokia beti goten da. Bai, nirezko horrek ematu doztan estresak, esto ez da konpentsatzen. Nik gustatzen gaia, aukitzen, niregatik izango basan, udako porrak hartuko nitxun urrian. Baina, eskondutan nagoen ez mutil batekin, hartuko zauela ustaian, bertan, abuztukoak, hor egoten gara, apur bat... Mutil horrekin ni ondo eramengo nintzade, bai? Nik taldera nahi dut, eta orduan hartze ditugu martxoan, apirian, niri berandu pentsatzen gara, estresakin noia da. Eta, hor itxen dugu, erdiko bidea. Orduan zuk, azkenengo momentuan. Kontsumo bidek esaten dau, geroz eta lehen hau, merki hau. Bireli, ni oporretan beti izan naiz jutea abenturera, mendira, eta ez dut hartu oin, aita naizen eta hori, orain kanpinetara sartzea eta tokatzen zait, eta holako laiku, ez dakit, baina ni basurdekin egon nitzake hor, eta hor ez hartu behar ez tokirik, ez ezer. Berez Suitzakoakin ez duzu ez ikasi. Aurten beraz keringo momentuan datuko zu. Ez dut espabilatu, ez. Ze, oin berdin jengon, eta aurten jartu ditugu, 3 kanpin, baina, bakarrik kanpinetan ez gara, gero osmoa daukagu, bai, abentura pixa bat izatea. Oso ondo. Beste gomendio bat, ez, gaur egun, egisa da, jendia, igual, agentziatara eta joeten dela, baina jende asko bai internetetik hartzen dau bere etxetik, bere hegaldixak eta bere hotelak eta bere danak.
Orduan, gomendio bat kukiak ez onartu. Kukiak dio olako testu batzuk agertzen dienak webgunetan, eta horrek jasotzen dau zure informazioa, webgune horretan indosun informazioa. Orduan, imaginau egon zarala hotelak ikusten, uda honetan Costa Bravara joeteko. Gero, zure informazioa daukienez, igual apur bat garestixau aljatzu batara, begiratzen bozu hortik 3 egunetara. Zigorrek interes asko hau dauka Costa Bravako hoteletan, goiez 3-4 eurotxo igotzera hotelan gaua. Eta hori, zer agertzen, hasieran zu sartzen zara horri alde horretan? Webgune horretan sartzen bazara. Honek kukia ditu. Horrek kukiak ditu, onartu nahi dituzu, ontsa gainera derrigorrezkoa da, eta webgune danetan eman bietzue abisua da zuek. Ez. Bueno, gure bodozue. Hori kontsumo bidek, epaten dauden, gomendioa, zuekin nahi dozuena. Baina bai, hori gertatzen da. Bueno, zelan doiaz, bliniak. Oso kuki geratzen nahi dira, gure bliniak. Ikusti oso, hemen zulotxoak azten dienean, buelta emateko garaia. Eta behitu zelan pusten dien, Matatza zuela da, igo itzen dira. Legamia daukate. Eta oin, behitu, atrakotzuk patertxo bat. Eta hori, gazta eta izokina prest dauzkagu. Guakamolea prest daukagu. Bliniak egiten jungo gara, eta ikusten duzu, ez daukala gero beste minutu bat beste aldetik, eta tamaina hau da, holan txikitxoak izan behar die, mokadukoak. Patriziak olako handia nahi zuen, baina... Mokadukoa. Hori patata tortillarak utziko du. Guazen itera batzuk eta etorreko bukatzen hau. Bueno, hemen gabiltza. Inditu bliniak, hauek atera zaizkigu. Eta hemen, montaketa pixkat. Izango zala. Eta bat olan kombinatuta guakamolea da izokinakin beza, etzan txarto geratuko, Gozaltzeko jartza itxuste, guakamolia eta izokenketu, ala tostatan. Eso? Horan, ideia bezala. Zuk ezin nik esaten dututen zana, zigor? Nik... Beitu, eskerrik asko. Bat ingotzu zuri. Ez que holan, izan politia geratzen, intxaurra bestu joten hemen ezer, baina, politia geratzen da. Eta politia geratzea oso garrantzitsua. Hemen deskazue gure bliniak gazta krematzu eta izokinarekin, eta guakamolearekin. Nagusi handako ingo du bat mixa. Eskerrik asko. Aguakatea esan du berorrek? Baina hauek probatzea gurot. Bat. Eskerrik asko. Eta nik, venga, gaina epeltxo dauz, ona. Bikain, oso goxua. Krematxu geratzen da. Eta zoze freskua. Bai. Oso ona. Eta honek, Errusian esaten dute, honen ondoren jatea honena dala, holako pastel, gozo bat, erolako zara. Bai, Errusiatik, Mexikotik, Frantziara. Eta Frantzian, ze jaten da, ze da holan postre tipiko bat? Zein da? Kaflutisa. Kua? Ziur pronunciazioa desberdina izango dela, baina, kafloutis idazten da, beraz, nik kafloutis daituko atzat. Normalian da, holako tarta fin bat gerezixekin itxen dela, eta nik marrubisak aukeratu ditxute gaurkoan, ze nik marrubisak nauzkan eskura, eta bitu, marrubisekin ingo. Eta kontako zuzetan? Lehengo, naztuko ditut arrautzak azukriakin. Gero, gehitxukot gurina, almendra irina eta gari irina. Eta hori sartukot molde baten marrubisekin. 150 gradutara. 50 minututan, da listo. Oso, no? Erreza, orduan, bai. Ze, jenteak holan tartaero entzuten duenean, da ja beti azten da imaginan, ore bat inbarko dut oinarrian, gero ez dakit zer. Eta gero, oinarri xan, hori erreztako laburpenian ez dotesan, baina, bakit silikon askoa dela eta gondo atarako dela, baina, nik sartuko zat, espada, gurina purtsu bat, eta azukria bai, holan, hori ez itxasteko. Klafutiz, ez da nola desan, berez limusin inguruko eskualdeko postre bada, hor Frantziaren erdialdean. Horti datoz kotxiak bai, limusinak? Hombre, limusin kotxeak ez dakit, behia igual bai, limusina ingurukoa izango da. Baina, egia da postre hau berez gereziekin iten dela, eta gainera bitxia dana, berez originalak esaten dute, nik hau ikusi izan du, baina
ezurrakin. Gerezia jun behar diela, ezurrarekin, zapore gehiago ematen omen diolako... Azurrakin? Azurrakin, bai, erdiko azurrakin, gerezia... Kendu ingonotzan. Bai, berez originala esate dute azurrakin dela zapore gehiago ematen diolako. Orduan, nik hemen gomendio moduan, Patri? Ni txortena nioke kenduko. Kendu ingotzan. Marrubiai hartuta osori jarri, eta horre zapore gehiago emango dio. Bakitzu, azurrakin da holan komendatzen, pasau jatela, getxoko pizzerixa baten, eskatu nolako pizza bat olibakin, eta olibak azurra zaukien. Eta orduan, joan nintzen jatera, labor, azur bat, eta, osea, eske eskatu normala pentsetan. Nik kendu ingotzen, eta tartiai bebai, ze zapore egon bitza ezur batek. Bai, bueno, eta gertatu izan da, jentia, a ber, ez bakit zaila dela ero, baina, bueno, kasu bat baino gehiagotan, niri ez zaizu gertatu inoiz, baina, bueno, sukalden munduan, ero jatetxe munduan, ero tabernen munduan bizigarenok entzun izan dugu inoiz, jentia, erdi itu izan dela, eta hor, bueno, hor badao teknika bat, ez, ateratzeko ezur bat edo danean. Lehen sorosuen akorrek, ez? Olako golpe lehor bat, eta dana botatzia, ez tokatzia olakorik. Zuak izkizu, horrek lehen sorosmena. Ni baduka titulua. Bai, gaztetan atara, nuen bolan sorosle titulua, ez da izu horre ondaztetan, Baywatch. Ose, zurako zuia, bainu jantzia gorrixa eta... Ez zuten tamainoa eskatzen da hori gainera. Ez hori, bainu hori gero izan da. Hori gorrixa. Hori gorrixanak ere etorri da, ez? Nik gure garaian ez da, egoten zanan erdi siestan egoten ziren, da... Ez, eta genuen egia esan, bueno, iruditzen interesgarria zen gauza bat, jakitia, eta, bueno, hor badaude, erakusten dizute, norbait uretatik nola atera, gero, bueno, arnasketak eta horrek eta hien, eta, bueno, interesgarria. Bitu, interesgarria. Osa, lasai, jan, urrengoan egiten dugu kerezia daudene, egingo dugu kereziekin, ez da guzti, eta itotzen bazara, hemen daukagu zigor, eta lasai, nik... Oso ondo. Bueno, zainduko zaitu dara. Bai, oinarrixa hemen gure tartean egin dugu, azukria eta gurina. Eta hemen txeoin, osagai esiak, hau da, azukria eta arrautzak eta gurina bebai jarri dugulaia urtuta. Ontxe, osagai lehorrak. Nik bi irin mota jarrikotzat. Berez oso ohikoa da, almenda irinakin eitxia, berez, almendriak horrek emongotza, bai, gorputza, bebai, koipia, ezetasuna, emongotza, eta gero, hau, irina, normala, garixana, etxin da, buena. Beti, gero, integrala jartzen motzazue, edo, boreko, kaflutiza itxeko, modu. Berzio sasuntxoak esan beti, koko olioa sartu, gurina beharrean, irina beharrean, horrelako, arbendo, almendra irin bat, ero zeliakoa baldin basa dute. Gaur egun egia esan, errezeta bakoitzetik nik uste dut beste 10 errezeta atara direla, berzioak, eta gaur Patrikin dugu moduan. Gereziak ez badu, marrubiak, musikak almibarretan, anana, bananak, nahi duzuen fruta, azkenean da, horrek ingo duena da, horrin duen horrek bildu ingo du. Sagarra ero erabiltzen baduzuen, nik erabiliko nituzke, fruta holan biguna direnak. Nahiz eta ero labean egongo dan, sagarra, udareak ero ibili eskero pixkat, konpota txiki bat egin intzazue lehenengo, ez? Egin intzazue hori, gero, oinarrian bota hemen jarri zuen moldean, eta gero ja bai bota nasketa hori, ez? Baina bestela, edozein almibarrean doan edozein frutarekin ondo eratzen den zerbait izango dago. Bai, eta gero kitxean eta pasatzen den moruan, ez? Kix bat itzen dozunean, normalian, osagaia jartza itxuzu oinarrixan, eta gero botatzen dozu, hori ez, bidezun likidua. Hemendik berdina pasatzen da. Nik jarriko txut marrubixak, kasunetan, txorten barik. Zapore gutxiago izango dute, zehingo diogu ba. Hau gero, nahi badozu holan jan, sardexka batara da, jan itxuz txortena bakarrik. Zapore, dana dauki hor kontzentrauta. Bai, bihar kutziko, gero gorde eta igual afaltzeko eramako zerbaiten dago. Igual. Orduan, hemen marrubixak, eta oin segitxuan jarriko bitu. Ja, gure horia. Orduan horia, zabalduko hementxe, eta gaur lehengo aldiz jarrikot laba. Zenbat? 150. Baina hartzen du 150 labe horrek? Bai, hartzen dau. 150 dutara purtsu bat baxu haua, eta holan gutxinaka joango da itxen. Eta gero testuria ikusiko zue. Hori abixatu dundalaro ira jarretan naukan. Ai, ene. Nahi alduzu katumin hain bat. O miserablea. Miserablea? Bai, gozogintzan, miserablea ditzen zaio.
Bueno, miserablia ez. Ez hori, egia da, Benetan, deitzen zaio miserablea, ze... Izen zatarra pentsatzen jar. Bai, baina, bueno, berreskuratzen duelako honek dana hartzen duelako. Baina hori ez da miserablia. Bueno, gozogintza munduan, miserable moduan ezaguna da. Ero, katumin gaina. Hori da. Orduan, hau, 50 minututan labian joango da inja, eta zuendako segundutxo batzuk bakarri pasako. Mentxe dau. Bai. Ja gure tartia prest. Honi buelta emateko erreza da. Holako silikon asko molde bat daukazue. Jarri plater bat, buelta eman, Bai. kendu oinarria ero silikon asko oinarri hori, beste plater bat, eta berriro buelta. Eta alde polita hau da, beste aldeak ikusi diogu, eta erabaki dugu, hemen ez duzu almendra irina, honetako ekarri eta hau. ze krematxu geratzen da. Bai, oso krematxu, oso eze. Eta jateko erreza. Haiene, ontxe, ataratzeko, igual apurtxo bat saiagoa. Bai, txon, a ver. Bitxu. Hola, nolan? Bai, venga, Vitali, eman, hapa Vitali, bai. Ah! Ona! Nios. Hemen geratzen da. Alez, txaloak? Venga, efektu espezialak. Berezixak. Bueno, ez dakit nola moztu marruxa. Hola. Txorten da guzti, horrek emango dio platerari behar dugun zaporea. Hau da, zalantzarik badau, zedaukan barruan, da kaflutiza marrubixana. Zelako itxura ona, tarako jaratxo... Nola luzatzen du, marrubixana. Oso profesionala, 168. programan, ze pentsatu duzu ba? A ber, ni saiatu, zen saiatuko dut lanik. Hogeitu. Ze gozoa. Ze goxua. Ikusgarria benetan. Bihar, Eta hobeto. agur.